egunon. Arrosa sarea duela ia 10 urte sortu zen. Euskal Herriko hainbat irrati txikiren arteko elkarlana edo gaur egun hainbeste entzuten dugun auzolana oinarri hartuta sarea eraiki zen eta 2002tik maiatzatik gaur egun artekoak lanean eman ditugu. Sarean funtzio nagusia euskarazko irratsaioak elkartrukatzea izan da orain artean. Hoy dela medio, Donibane Garazin ekoitzitako musika irratsaio batek entzulea ditu Iruñeko kanetan, edo Hasiberritan dabilen irrati batek programazio duin asko egin dezake Gasteizen edo Murretxun egindako saioak erabilita. Bada zerbait, hala ere, saileko kideok Beroni etekin handiago atera geniola pentsatu izan dugu beti. Elkarlanean beste hainbat gauza ere egin algelinturakon geunden, irrate txikiok, gehienok ez profesionalak gainera, egunoreko lanean agertu zaizkigun beharrei erantzuteko tresna propioak sortu behar izan ditugu. Horretara datoz jardunaldi hauek hain zuzen ere. Tresna hauek elkartrukatzera, bakoitzaren ezagutza besteekin konpartitzera. 10 tailerretan, 10 gairen inguruan arituko gara. Oinarrizko honetik teknikoenera. Beti ere kontu praktikoak. Honekin, hasier beharri diren edo astear dauden herri edo auzo irrati idei berezi egin nahi diegu jardunaldiotara etortzeko. Ateak zabalik daude interesa duen edo norentzat. Lanotan, goiz partia emango dugu, bazkaldu eta arratsaldeko saioa ekiteko. Arratsaldean, pare bat gairen inguruan solasean aitzukea nagusiki, erauek landu dituzten esperientzitan oinarrituta. Batetik generoa eta komunikabideak gaiak hartuko ditugu izpide, eta bestetik irratiak eta teknologia berriak. Eguna gerturatu ala, esango izuegu zen esperientzia inguruan aritxuko garen, eta nortzuk izango ditugu gonbidatu. Jardunaldi, amaiera emateko, denon arteko eztabaida saiotxo bat egingo dugu, World Cafe moduan. Eta nola ez, Euskal Herrian ezin da bestela eta gauerako kontzertu pare bat ere antolatu ditugu. Eta augustia, nola ez, Bergarako gaztetxean izango da, otsailan 25an, larunbatean, goizeko 10etan hasita.